Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari begira, 8an, San Mameserako sarbideetan Santa Ana tartea itxiko da, Montevideotik Donostia, Altamira eta Bentazarra hegoaldera eta baipasa egingo da Bentazarran Santanderrerako norantzkoan. Beraz, Santa Anatik A8rako norantzkoan ezingo da Altamirara sartu eta BI 656 errepidetik ezin izango da Donostira joan. Horrez gain, N 654 errepidean, Ermuko Uretamendi tuneletan errei mozketak egingo dituzte norantzkoetan gaur gauean gaueko 10ak eta bihar goizeko 6ak. Bitartean informazio gehiagorako badakizu sartubizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Arabako Foru Gobernuan gutxiengoan ari dira gobernatzen EAJ eta PSE, aurrekontuak aurrera ateratzeko babesaren premian zeuden eta EH Bildu jakinarazi du modua emango duela Arabako Diputazioaren aurrekontu proposamenak aurrera egin dezan. EH Bilduko Arabako Batzar Nagusietako bozeramaile Eba López de Arroyabek eman ditu azalpenak gaur eguerdian agerraldi batean. AZET etxebizitza sindikatuak salatu duenez, etxegabetze bat egin dute Bailen kalean Bilboko San Francisco auzoan. Kaleratu duten familian bi adingabe daude, bat 4 urtekoa eta bestea hilabete gutxikoa. Familiako kideak alokatutako etxebizitza batean bizi ziren eta sindikatuak salatu duenez, iruzur baten biktima izan dira eta euren burua defendatu ezinik daude. Historia berriro hasiko da Sirian, hala esan zuen atzo arratsaldean egindako hitzartze labur batean Abu Mohamed al-Golanik, sortaldea askatzeko erakundea muturreko koalizio islamista sunitaren buruak. Atzo goizean heldu ziren Damaskora matxinoak Bashar al-Assaden erregimena menderatu dute eta datorrenaren inguruan ziurgabetasuna nagusi den arren milaka lagun dabiltza herrialdeetako kaletan ospakizunetan. Sortaldea askatzeko erakundeak esan du trantsiziorako gobernu bat osatzeko lanean dabilela. Benito Lertxundiren itzalpean adio beroa aurtengo azokari, azken uner arte erakusleio honek eskaintzen zuenari zuku atera ostean, arratsaldeko 6etan itxi zituen ateak aurtengo edizioak Benito Lertxundiri esker ona erakusteko egin zen ekitaldi batekin. Hainbat musikarik eta sortzaile Koiama Euskal Herri abestia kantatu zuten areto nagusian, baina landako gune osoan entzun eta kantatu ahal izan zuten bertaratu zirenek. Horrela agurtu zuten aurtengo edizioa eta datorren urtekoa 60. abenduaren 5etik 8 egingo da. Gabon eta ongi etorri Hamaika telebistako albistegira. Arabako Foru Aldundiko bi alderdiek, EAJak eta PSek aurre akordio bat egin dute EH Bildurekin gaurkoan 2025ko aurrekontuak osatzeko. Hala jakinarazi du EH Bildu gaur Foru Gobernuaren politikak berbideratzeko balio duen aurre akordioa dela adierazi dute EH Bilduko batzarkideek. Arabako Aldundiak eta EH Bilduk 2025ko aurrekontuak onartzeko akordioa egin dute. EAJaren eta Alderdi Sozialistaren gobernu taldeak ez du gehiengoa Arabako batzar nagusietan eta beharrezkoa du EH Bilduren babesa. Eba López de Arroyabe EH Bilduk Arabako batzar nagusietan duen bozeramaileak azaldu duenez, adostutako 33 milioi horiekin legegintzaldi honetako politika publikoak bideratu nahi dituzte, baina azpimarratu du ez direla EH Bilduren aurrekontuak. Akordio horri esker, Arabako Foru Aldundia eragile aktibo bihurtuko da landa eremuan etxebizitzak sozialak eta gazteentzako etxebizitzak sortzeko, egoitza plaza publiko berriak sortuko dira, kasu honetan Mendialdea, herritarrek eta tokiko komunitateek paper garrantzitsua izango dute energia berriztagarrien edapenean eztabaida prozesuak bultzatuz eta urtez urte eskumen gehiago dituzten, baina portu onera eramateko baliabide ekonomikorik ez duten gure toki erakundeen finantzaketa handituko da ere bai. Beraz,
akordio ona da Arabarentzat, bertako toki erakundeentzat eta lurralde honetan bizi garen ontzat. Guztira, 69 zuzenketa partzial adostu ditu EH Bilduk gobernu taldearekin. 33 milioi euroko balioa dute, baina 2025ko aurrekontuan 9,6 milioi euro joango dira. Urdaibaiko eskualdean Guggenheim Museo bat eraikitzeko proiektua ez dela oso inbaditzailea iritzi dio Eusko Jaurlaritzako lehendakari Imanol Pradalesek eta aitortu du museo hori inauguratzea gustatuko litzaiokeela. IKAMak unibertsitateetara eta lanbide heziketara ere zabalduko du bere jarduna. Gogo eta prozesuan jardun dute ikasle antolakundeko kideek eta txosten batean jasot dute hemendik aurrera zerk eta nola zedarrituko duen bere jarduna. Orain, hezkuntza eremu osoan jardungo duen ikasle antolakundea izango da. Borrokan eta lanean jarraituko dugu hezkuntza sistema publiko eta komunitarioa lortzerako bidean. Zentzu horretan, martxoaren 20an ikasleok kaleak hartuko ditugu. Adi, hurrengo asteetan, zuen ikastetxe eta kanpusetako fakultateetan burutuko diren aurkezpenei eta animatu bertan parte hartzea. Nafarroan, Barañainen, omenaldia egin diote Karmele Solagureni haren heriotzaren 20. urteurrenean. Sakabanaketaren biktima izan zen Solaguren eta omenaldiarekin batera Nafarroko gobernuari biktima gisa errekonozimendu ofiziala eskatu diote. Karmele Solagurenen heriotzaren 20. urteurrenean, Egiari Zor Fundazioak eta Karmele Gogoan plataformak sakabanaketa politikaren biktima gisa aitortzeko pausua ematea eskatu diote Nafarroko gobernuari. Abenduaren 6an 20 urte bete ziren Karmele Solaguren Barañaindarra Nobierkasen hildako egunetik. 158 kilometroko distantziara zegoen etxetik eta 210 kilometroko urruntzean bere semea Ekaingerra espetxean zegoela bisitatzera zijoan. Hori dela eta Solaguren sakabanaketa politikaren biktima izan zen eta horren oroitzapena eginda Barañainen egindako manifestazioan. Karmele Gogoan plataformak eta Egiari Zor Fundazioak deitu dute mobilizazioa. Eta gogorarazi dute sakabanaketa politikak Karmele hil zuela eta beste 15 lagun ere hildakoak izan zirela espetxetarako bidean. Egiari Zor Fundazioak salatu duenez, heriotza horiek saihestu zitezkeen giza eskubideak errespetatuz. Plataformak aitortza instituzionala eskatu du. Biktima horiek gizartean egia eta justizia izateko eskubidea dutelako. Barañaingo udala izan da 14 urte igaro ondoren Solaguren biktima gisa aitortu duen erakunde bakarra. Gaur egun, badaude indarkeria instituzionalaren biktimak existituko ez balira bezala jarduten dutenak, eta horiei erantzuteko eskatu dute. Euskal presoei aplikatutako urruntze politika
1980ko hamarkadan hasi zen, eta iaz amaitu zen. 1981 Jose Luis Gerra izan zen Barañaingo lehen preso urrundua. Eta 23 urte geroago, Karmele Solaguren eta Ekain Gerra Nobiarkasera joan ziren bisitatzera. Istripu bat izan zuten eta Karmele hil egin zen. Abenduaren 6an, 20 urte geroago beraz, herritarrek eta erakundeek ez dute ahaztu Karmele eta beste biktimen oroimena, eta egia eta justizia eskatzeko pausoak ematea jarraitzen dute. Familia bat etxegabetu dute Bilboko San Francisco auzoan eta ertzainak koldartu egin zaizkie kaleratzea oztopatzera joandakoei. ¡Ánimo! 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 Eta 3 urteko gizonezko bat atxilotu dute Errenterian bere bikotekidari eraso egitea leporatuta. Lakuako segurtasun saileko iturriek Europa Presse adierazi diotenez erasoa larun batean gertatu zen Lezoko kale batean. Gizonak eraso egin zion bere bikotekideari eta emakumea osasun zentro batean hartatu behar izan zuten. Handik gutxira atxilotu zuten Errenterian eta epaiaren aurrera eraman polizia etxean izapidak egin ostean. Errenteriako udaleko alderdi politiko guztiek adierazpen instituzionala adostu dute aho batez, eraso matxista honen aurrean gaitzespen adierazi eta astearte honetarako mugimendu feministak deitu duen elkarretaratzearekin bat egiteko. Donostian Amara Berriko etengabeko arretagunea asteburuetan ixtea erabaki da, hiritarrei eskaintzen zaien osasun zerbitzuan suposatuko lukeen zaurgarritasuna salatzeko asmoz elkarretaratzea gauzatu zuten pasaden asteburuan. Donostiako bizilagunek elkarretaratzea egin dute asteburuan Amara Berri auzoko etengabeko arretagunearen aurrean. Osasun zentro hori larun bat igande eta jaiegunetan zabalik egon dadila eskatzeko. Osakidetzako zuzendaritzak hala erabakita iragan larun batetik Amara Berriko zentroa itxita egongo da jaiegunetan eta asteburuetan, eta beraz osasun zentro horretara atxikita dauden herritarrak Gipuzkoako hiriburuko beste etengabeko arretagune batzuetara bideratuko dira. Donostialde osasungintza publikoaren alde elkartak deitutako protestare joan diren donostiarrek salatu dutenez, zentroaren itxierak zuzenean eragingo dio Amara Berriko bizilagunek jasoko dituzten osasun zerbitzuen kalitateari, baina gainera hiriko gainerako ambulatorioen gainkarga handiagoa izango da. Gaitza etxe dutenez Osakidetzako zuzendaritzak langile kontuan hartu gabe hartu du erabaki hori, eta jarrera hori larria dela uste dute kontuan hartu da autonomia erkidegoan osasun ituna negoziatzeko prozesua martxan dagoela. Elkarretaratzean besteak beste Juan Carlos Izagirre EH Bilduk Donostiako udalean duen bozeramailea izan da. Ixabidez zabaldutako mezu batan kritikatu duenez, murrizketak langileekin, erabiltzaileekin eta gizarte eragileekin hitz egin gabe mantentzea ez da Osakidetzak duen arazoari irtenbide egokia eta adostua bilatzea. Guztiz kontrakoa dela dio. Langileen aldarriei dagokionez, Labek mobilizazio nazionala iragarri du udaberrirako zaintza lanen negoziazioarekin amaitzea helburu.
Goizean hasi da Donostiako Justizia Jauregian globo banaketa enpresaren aurkako makroepaiketa Gipuzkoan multinazionalaren aurka egiten den lehena eta gaurko saioaren ostean epaizai gelditu da. Gizarte segurantzak 410.587 euro eskatzen dizkio 3 urtean 168 banatzaileren gizarte segurantzako kuotak ordaindu ez dituela leporatuta. Gizarte segurantzaren arabera globok autonomo faltsuak baliatu ditu, horren ustez soldatapeko langileak beharko luketenak ordezkatzeko. Zehazki, 2018ko urritik 2020ko abendura arteko zenbatekoak erreklamatzen dizkio Raider legea indarrean sartu aurreko epeari dagozkionak. Globo enpresa ez ezik, 168 banatzaile ere deituta zeuden, baina azkenean 50 inguru eseri dira akusatuen aulkian. Azken horiek lab sindikatuak ordezkatu ditu. Nazioartean, Sirian sortaldea askatzeko erakundea muturreko koalizioz islamistak atzo hartu zuen Damasko eta Bashar al-Assad Siriako presidenteak kargutik kendu eta amaiera eman dio 54 urte iraun duen erregimenari. Erregimen hori erori izanak are gehiago katramilatu du ekialde hurbileko egoera. Frantzian, Macron presidentea hasi da lehen ministro bila. Pasaden asteazkenean Frantziako lehen ministroren aurkako zentsura mozioa onartu zuen Asanblea Nazionalak, ordutik jardunean ari da Frantziako gobernua. Eta bien bitartean Macron presidenteak lehen ministro berri aukeratzeko bilera sortari ekin dio. Ezkerreko indarrekin ari da bilera sorta egiten, baina intsumisoek uko egin diote presidentearekin bilera egiteari. Michel Barnier ordezkatzeko kinielak ere hasi dira, eta izenen artean François Bayrou Pauko auzapeza eta Modem alderdiko presidentea dago. Justizia ministro eta Hezkuntza Nazionaleko ministro izandakoak ateak irekirizkio gobernuaren buruzagitzara iristeko aukerari. Pello Dufo EH-baiko kideak Euskadi Irratien esan du, denekin hitz egiteko prest dagoen lehen ministroa behar dutela. Nik egia erran, ez dut izenik hola aipatzen, zenta niretzat ez da izen batena, da talde edo lan aman komun bat behar dena, prest dena eramaiteko pertsona bat. Hori behar dugu. Gero bakoitzak ikusten du norbait edo, baina ni ez naiz horietan sartzen. Helburua da zinez gauzak aldaraztea, eta hastean erraten nuen bezala gizartearentzat, garaipenak edo aintzinamenduak behar dira albezain fite edo nor izan ezkerretik ere, gauza da norbait eraikitzaile denekin lan egiteko prest eta aintzina. Baina pertsonarena bat alabertze niretzat ez du gauzan nitzik aldatzen egia. Azken egunotan Notre Dame katedral eraberrituaren inaugurazioarekin ezkutatu nahi izan du Macronek Frantziako krisi politikoa.
Europar Batasunak eta Mercosurrek hegoaldeko merkatu komunak merkataritz librerako akordioa adostu dute. Hitzarmena pasaden ostiralean sinatu zuten Montevideon eta Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak lorpena txalotu zuen. Emmanuel Macron Frantziako presidente aldiz aurka agertu da. Argentina, Bolivia, Brasil, Paraguai eta Uruguai osatzen dute Mercosur eta itun honekin Europako industriak herrialde hauetako sarbidea izatea espero da, baita Mercosurreko estatuetako nekazaritza industrialaren sektorea Europar Batasunean ezartzeare. Durangoko azokara salto, Durangoko azokaren 59. edizioak ateak itxi zituen atzo. Azokaren balorazioa bikaina izan dela esan dute Gerediaga elkarteko kideek. Euskararen aldeko aldarriar egin zuen azokan, Euskaraz bizitzeko Euskararen Errepublika lelopean larunbatean manifestazio nazionala egin zuten Durangon Euskal Herrian Euskaraz taldeak deituta. Bizi duguna egiturazko arazoa dela esan dugun bezala, ezin dugu errealitate honen aurrean dugun ardura ukatu, gainetik kendu. Euskararen auzia despolitizatzetik urrun, pertsonala politiko gisa ulertuz, bizi dugun egoeraren eta haren kausen kontzientzia hartu, saretu, antolatu, borrokak piztu eta kaleak hartzeko garaia da. Euskal Herrian euskarazetik konpromiso hartzen dugu, egoerak eskatzen duen neurrian, gure jardunean, orain arte egiten duguna baino gehiago eta hobeto egiteko. Edo behintzat, ahalegin horretan dena emateko. Urrengo euskaraldiak badu soinu banda, bulego taldeak jarriko dio doinua datorren urteko edizioari gure bihotzaren taupada kantarekin. Ostiralean aurkeztu zuen abestia talde azkoitiarrak Durangoko azokan. Euskal
hasi, ta hitzez hitz, Euskaraldiariekin, ta hitzez hitz, dena alda. Kiroletara salto orain, Jon Hernandez berri emailea dugu pantailaren beste aldean. Kaixo, Jon? Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez gaur futbolarekin hasiko dugu. Bidezko berdinketa Eibarren eta Realaren arteko derbian 1-1. Lehen gol aukera Realak izan zuen 3. minutuan Mirari Uriak egindako jaurtiketa batean, baina baloiak langa jo zuen. 2 minutu geroago Nerea Izagirrek ere gora bota zuen areas kanpotik egindako jaurtiketa. 16. minutuan epaileak penaltia adierazi zuen etxeko taldearen alde, penalti argia. Manuela Vargasek Ane Campos lurrera bota baitzuen area barruan. Andrea Alvarezek jaurti zuen bere taldea aurretik jarriz markagailuan. Eskuineko hankarekin egin zuen jaurtiketa ate erdira. Donostiako taldeak aurrera pausoa eman zuen orduan eta horren aleginak saria eman zion. Amaiur Sarriegik atsedenaldiaren atarian gola egin baizuen. Jokalari txuri-urdinak buruz egindako errematea etxekoen atean sartu zen. Eibar taldeko atezainaren irteera kaskarra aprobetxatuz. Atsedenaldiaren ostean, Eibar bigarren gola sartzear izan zen, Andrea Alvarezen bitartez, baina armaginaren erremateak langan jo zuen. Realak aukerak izan zituen, 45. minutuan eta 56an, Labogezen eta Aizagirren bitartez, baina Eunate Astralaga atezaina oso seguru aritu zen atepean. Etengabeko Uriak zelaiko baldintzak askartu zituen, eta jokalariek oso zail izan zuten baloiarekin aurrera egitea. 79. minutuan Sani Franzik areas kanpotik jaurti zuen, baina errematea gehiegi gurutzatu eta baloia kanpora joan zen gutxigatik. Sánchez beraren taldean nagusi izan zen hurrengo minutuetan, baina Eibarrek ondo eutsi zien txuri-urdine. Azkenean, puntu bana Eibar eta Realarentzat, derbi bizi eta borrokatua jokatu ondoren. Atletikek berriz 1-0 garaitu zuen Levante Badalona, aurkari zuzena Daniela Agoteren golari esker. Aurrelari zurigorriak estrainako gola sartu zuen lehen taldearekin Lezaman, larunbatean jokatutako partiduan. Horren berri zurigorriak 5. dira sailkapenean Realarekin berdinduta 20 puntura. Saskibaloian, Baskoniak garaipen garrantzitsua lortu zuen Endesa Ligan Euskal Derbian, Bilbo Basket Miribilan 67-69 menderatuta. Gasteizko taldeak baino gehiago sufritu zuen Jaume Pornsarnauren mutilak suspertu egin zirelako. Hala baina, Bilboko taldearen susperraldia berandu iritsi zen, eta azkenean Baskoniak eraman zuen Euskal Derbia Tximo Monekek erakustaldia eman da. Horren bestez, Pablo Lasoren taldeak amaiera eman zion ligan zeraman bolada txarrari. Bilbao Basketek berriz segidako 4. porrota jaso zuen eta jaitsierako postuetara erortzeko zorian dago. Lehen zatia oso parekatu izan zen, Gasteizko taldea hobeto ibili zen defentsako lanetan naiz erasoko jokoan, eta Bilbao Basketek baino 3 gehiago sartu zituen, 4 hain zuzen ere. Edonola ere, norgehiagokait dentsitate handikoa izan zen hasieratik, eta bi taldeek dena bigarren zatian erabakitzeko utzi zuten, 32 eta 40 atsedenaldian. Ostean, Pablo Lasoren gizonak martxa bat gehiago jarri zuten, eta 3. laurdena oso bizia izan zen. Bilbao Basketek baloi asko galdu zituen. Hala ere, Beltzesko gizonak baloia berreskuratu zuten bakoitzean azkar atera ziren kontraerasoan. Horrela, markagailuan aldea gehiegi izaztea lortu zuten, eta bizirik iritsi ziren azken laurdenera. Derbiaren azken txanpan, Jaume Pornsarnauren taldea suspertu egin zen, eta emozio handiko amaiera izan zuten. Baina Gasteizko taldea gehiegi sufritzen hasi zenean, Monekek bere mailari eutsi zion eta puntu erabakigarriak sartu zituen. Bukaeran, uste baino gehiago sufrituta izan bada ere, Baskonia gailendu zen, 77 eta 79 eta horrela bolada txarrari amaiera eman zion, Bilbao Basketen kaltetan. Azkenik, txirrendularitzan Tadei Pogačarrek eta Lotte Kopekik urrezko bizikleta saria jaso zuten. Txirrendularitza munduko sari prestigiotsua, futbol munduko urrezko baloiaren parekoa izan da. Esloveniarrak bigarrenez irabazi zuen saria, 2021an ere bera izendatu baitzuten denboraldiko txirrendulari onena. Iaz berriz Jonas Vingegaard danimarkarrak irabazi zuen.
Emakumezkoetan Lotte Kopekin Belgikarrak irabazi zuen saria. Kopekin munduko txapelketa eta Paris-Roubaix irabazi zituen aurten, beste lasterketa batzuen artean. Albistegiaren amaierara heldu gara euskarazko berri gehiagorako badakizu sartomaika.eus atarian euskararen ariari segika hainbat elkarrezketa eta erreportai ikusteko aukera izango duzue jarraian, alde batetik Idurre Eskizabelekin bildu gara eta bestetik euskararen etxean izan gara eta amaitzeko bulego kaleratu berri duen euskaraldiarekin abestiarekin joango gara disfrutatu eta bihar arte. Euskararen nazioarteko egunean egin dugu hitzordua Idurre Eskizabelekin. 2 urte daramatza Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi eta berarekin euskararen egoeraz mintzatu gara. Urtebete igaro da Euskalgintzaren Kontseiluak deituta euskararen aurkako oldarraldia salatzeko Bilboko kaleak bete zituztela. Euskalgintzak indar erakustaldia egin zuen egun horretan. Egun hori oso garrantzitsua zen, hain zuzen ere garbi daukagulako oldarraldi handi bat ari garela bizitzen euskararen normalizazioaren aurka, ezta? Eta horren forma gorena momentu honetan Euskal Herriko parte batean, zehazki autonomia erkidegoan eta Nafarroako parte batean, oldarraldi judiziala da. Orduan guretzako oso garrantzitsua zen egun hori adierazi nahi genulako adostasun sozial handi baten kontrako oldarra dildi bat dela gainera. Eta, bueno, egun indartsua izan zen, alde batetik hasi ginelako itxaropen handiarekin, baina galdera handiekin baita ere, ez, gure ikuspegiak, ez, guk ikusten genuen adostasun hori benetan islatuko ote zen Bilboko kaleetan, eta bukatu genuen poz eta unkidura handiz ikusi genuelako baietz adostasun sozial hori oso handia dela, gainera badagoela esateko gogoa daukala eta indar horrekin bukatu genuen eguna. Eta bereziki aurrera begira lanean jarraitzeko bultzada eta konpromiso handi batekin. Ez nuke esango manifestazioa bera mugarri bat izan denik, ez dut uste dagoenik aurreko bat eta ondorengo bat manifestazioak ezartzen duena. Zer izan zen berezia azaroaren lauan? Nolabait aurreko kezka horri, hainbat faktore soziolinguistiko deskriba genitzake, euskararen estatusaren egoeraren auzia bera erantz geniezaioke, baina nolabait lehen aipatu dudan oldarraldi bat gertatu dela azken urteetan, bereziki oldarraldi juridikoa izan dena autonomia erkidegoan eta Nafarroan, baina oinarrian baita ere badaukana oldarraldi diskurtsibo bat, politiko bat eta mediatiko bat, ezta? Eta horrek lehengoeten edo motelaldi edo geratze edo kezka horri beste handi bat erantzi zion. Orduan ez nuke esango aurreko bat eta ondorengo bat dagoenik, baina behar bada bai manifestazio horrek ezarri zuela mugarri bat berriro ere euskaltzaletasunaren artean batetik, baina bestetik hizkuntz berdintasunaren alde dagoen jendearen artean, esateko adostasuna hor dagoela, asko garela eta batzuetan, ez, hori elkarrekin gauzatzea, gorpuzteak eta ikusteak, arnasa eta begirada berriak ematen dizkigula, ezta? Oldarraldiari berari dagokionez, esate baterako oldarraldi judizialari, bai ekarri du kontzientzia hartze bat, ekarri du esate baterako herrietan aktibatzea halako epaiak eta gertatzen direnean, tokian tokiko erreakzioak, manifestazioaren biharamunean kontseilutik protokolo bat proposatu genuen eta aktibatu da eta erantzun da eta horrek sortzen du, ez, giro bat euskaltzaletasunaren eta euskararen normalizazioaren alde, baina bestetik oldarraldiak oso indartsu segitzen du, ezta? Orduan tentsio horretan gaude eta tentsio horretatik ateratzeko bokazioz eta
nolabait irtenbidea euskararen normalizazio eta biziberritzera eramateko gogoz. Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuaren azken hamarkadetako susperraldia moteldu denaren zantzuak agerikoak dira azken urteetan, eta horren aurrean Euskalgintzaren Kontseiluak adierazi du euskara eta euskaliztunen komunitatea larrialdi linguistikoan dagoela. Lehen da Europako hizkuntz berdintasunaren aldeko sarea, urteko batzarra hemen egin du, Europako 80 elkarte eta hango ordezkariak izan ditugu hementxe, eta han onartu zen ebazpenetako bat, kontseiluak aurkeztutakoa horixe izan zen, ezta? Adieraztea euskara larrialdi linguistikoan dagoela, euskaliztun komunitatea hizkuntza larrialdian dagoela. Pixka bat kontseiluan eta kontseilua osatzen dugun eragileen artean gogoeta zen egoera honek izendapen komun bat behar duela, diagnostiko komun bat, hain zuzen ere gauzak ondo izendatzetik, diagnostiko onak egitetik abiatzen delako gero irtenbidea jartzea ere. Larrialdi linguistikoan gaudela esatea asko kostatu zaigu, naiz eta hartzen badugun azken inkesta soziolinguistikoa, horra agertzen diren datu eta joera askok horixe erakusten diguten. Edo estatusari begira jartzen bagara, oraindik ere Euskal Herriko zati handienean euskara ez da ofiziala, ez dauka nor izatearen gutxieneko aitortzarik. Edo etorkizunera begira jartzen bagara, globalizazio testu inguru honetan erronkak ikaragarriak dira, ezta? Orduan, larrialdian gaudela esateko elementu asko dauzkagu, diodan bezala diagnostiko zuzen bat egitea ezinbestekoa iruditzen zaigu irtenbide egoki bat bilatzen hasteko, baina ez dugu nahi larrialdian geratu. Ez dugu esaten larrialdian gaudenik gustatzen zaigulako, aitzitik ez genuke nahi inola ere larrialdi hau adierazi inoiz, baina esaten dugu, uste dugulako lehendabiziko urratsa dela larrialdiari berari buelta emateko. Nolabait, lehentasunezko, urgentziazko neurriak hartzen hasteko beste noranzko baten jarriko gaituztenak. Eta horregatik, Euskararen egunaren harira plazaratu dugun adierazpenaren leloa eta hemendik aurrera erabili eta zabaldu nahi dugun mezua horixe da. Larrialdian gaudela, baina larrialditik irtetzeko garaiz gaudela. Larrialditik indarraldirako bidea egiten hasteko gonbidapena da, egin nahi duguna eta mahai gainean jarri nahi dugun eskaintza. Ikusten dugun gauzetako bat da euskararen erabilera soziala ahula dela. Gu jarri nahi dugu begia hori zergatik gertatzen den, eta uste dugu hor egiturazko arazo batzuk daudela. Esate baterako, Iñaki Jurrebaso soziolinguistaren tesiak, azken boladan hain gora aipatua izan denak, oso ondo deskribatzen du hori guztia demolinguistikari lotuta, ez? Bere ondorioa da, Euskal Herri osoa aintzate harturik euskara zerdaretan baino errazago aritzen garenok 8% baino ez garela. Eta aldiz, erabilera 17% pasatxokoa. Beraz, aukera dugun ia guztietan, erosotasun gutxieneko ematen zaigun guztietan erabili egiten dugula euskara. Beraz, bestelako arazo batzuk ikusten ditugu egiturazkoak, hau da, ezagutza arin horretatik sakonago edo euskararen benetako jabetza izatera pasatzerako arazo edo ezintasuna, ezta? Hau da, egiturazko arazoak daude erabilera apal horren oinarrian, eta hoiei egin nahi diegu azpimarra eta dei egin nahi dugu hoiek zuzentzeko politika publiko sendoak behar direla. Historian zehar hainbatetan egonda euskara kinkalarrian eta aspaldi egin bezala egoera irautzeko esperantza egon badago oraindik. Bai, ez da aurreneko aldia Euskaldunon komunitateak geure burua kinka honetan ikusten duguna, ezta? Esate baterako aurreneko euskararen egun hartara bagoaz, duela 75 urteko egun hartara, garai hartako adierazpena hasten zen, esanez, eri gaizki dago euskara ilurren ez esatearren, ezta? Holako deskripzio ia apokaliptiko batetik. Baina
Euskaldunon eta euskaltzaleen komunitateak asmatu du, edo asmatu zuen egoera hartan, susperraldi bat osatzen, euskara noranaiko egiten, eta 21. mende honen 2. hamarkadaraino bizirik ekartzen. Horregatik sinetsita gaude, ez dela hau egiten dugun lehen aldia, eta garaiz gaudela, pres gaudela, benetako neurriak hartuz gero, benetan indartsu arituz gero, ez beste 75, baizik eta beste bizitza luze oparo bat emateko euskarari eta euskaldunon komunitateari. Egoera horren aurrean, denon lana da indarraldi horretan indar egitea. Gure esku gauza asko dauzkagu egiteko, esate baterako, momentu honetan gu egiten ari garena, elkarrekin euskaraz egin. Eta euskaraz egin, euskaraz egitea erraztu bestei, ezta? Euskal kultur unibertsoan murgildu, hizkuntza eskubideak zapaltzen dizkigutenean euskararen telefonora edo behatokira jo. Egunerokoan euskaraz gure lan eremuetan euskara edadadin saiatu, norbanako esku egiteko asko daude, baina egia da, honek guztiak eskatzen duela baita arnaz kolektibo bat, taldean izango garela, komunitatean izango garela. Eta alde horretatik ere badauzkagu egitekoak, esate baterako, eta lehen aipatzen duenaren uberan, laizter hasiko da Durangoko azoka, eta hor kultur ekosistema oso bat elikatzeko aukera daukagu beste askorekin batera, edo Durangoko azokako testu inguruan bertan, abenduaren 7 Euskal Herrian euskarazek antolatutako manifestazioa dago, ere badago atxikimendu bat azaltzeko aukera. Euskaraldia dator udaberrian, hor ere izango dugu elkarrekin eta komunitatean eragiteko aukera. Eta datorren abendurako kontseiluak nahi du mobilizazio sozial erraldoi bat aurrera eraman, nolabait larrialditik indarraldirako bide hori markatzeko, uste dugulako garrantzitsua dela. Norbanako on ekimena, baina norbanako ok elkarren babesean komunitatean jostea eta aritzea. Eta edabideok ere badugu afera honetan zereginik. Ohartzea eta nolabait eragile politikoei eskatzen diegun gauza bera, nik uste eskatuko nizuekela edabidei. Ulertzea larrialdi linguistikoa diogunean ari garela esaten lehen mailako auzi politiko batez ari garela, ezta? Eta normalean edabideen egitekoa izaten da, guztien interesekoak diren gaiak, alik eta ondoen tratatu, interes orokorreko ondorioak izan ditzaten. Halako seriotasunez eta halako oihartzunez jorratzea gai hau uste dutela edabidek egin dezakezuen ekarpena eta euskaraz jakina. Bilboko Euskararen etxera etorri da Hamaika telebista eta bertako Euskararen interpretazio zentroa ezagutu dugu Jurdanarekin batera. Garaziko herria benedikan dadila, Garaziko herria benedikan dadila, euskarari eman dio behar zuen tornu. Euskararen interpretazio zentroa toki bat da euskarari buruz gehiago ezagutzeko, eta ezagutza hori era divertigarri eta zentzumenei lotuta eta fresko batean egiten da, baina aldi berean zehatz eta zientifikoan. Jakinda espazioa txikia dela, oso era
irudimen handia erabili dugu, sentimetro bakoitza edukiz beteta egon dadin. Eduki interesgarri, haratago joatea sortu dezakeen edukia, baina era berean edozein ezagutza mailara egokitua edo interes mailara egokitua ere bai. Euskara jalgia didantzara, Euskara jalgia didantzara. Bertzeak orok izan dira, Egia da, atal ezberdinak planteatu ditugula, hizkuntzaren gaiak atal asko dituelako. Hizkuntzaren inguruan hitz egin dezakegu ikuspegi linguistikotik, baina ezin dugu ahaztu hizkuntza bat bizi duen gizartea, edo hiztunak ere, norbanakoak ere garrantzitsuak dira, eta horrek ere espazio berezia daukate erakusketa honetan, hainbat testigantza entzun eta ikusi ditzakegu pertsonengan euskarak daukan papela eta bete duen pisua erakusten dutenak. Oraingo honetan planteatu nahi izan duguna da, euskarari referentzia egiten dion erakusketa batek edo interpretazio zentro batek euskara ikusteko, entzuteko eta haratago joango nintzateke abesteko aukera ematen duen planteamendu bat egin behar genuela. Horregatik esaten dugu nolabait bost entzunekin jokatzen duen erakusketa bat dela. Argi dago hizkuntza ezin dugula ukitu, baina era metaforiko batean ere egiten da. 2004 urtean zabaldu zituen euskararen interpretazio zentroak ateak lehendabiziko aldiz, bertsio eraberritu aldiz, iazko otsailaren 21 inauguratu zen, ama hizkuntzaren nazioarteko egunarekin bat eginda eta helburu argi batekin, hizkuntzaren bizindarra balioan jartzea. Euskararen egoera adierazleek adierazten digute, eta gure helburua izan da euskarak duen bizindarra erakustea. Hau da, guk ez dugu horren irakurketa propiorik egiten, guk datuak eskaintzen ditugu, eta norberarengan geratzen da datu horien interpretazio egitea. Ezin dugu ahaztu euskara hizkuntza gutxitu eta gutxitzitua dela, baina beste batzuekin parekatuz, adierazle sendoagoak agertzen ditu. Eta interpretazio zentroaren helburua hori da, euskararen bizindarra erakustea eta hemendik ona hurbilduta eta guzti hau ikusita norberarengan eragitea. Dude barik hizkuntza hiztunen Espainetan bizi da eta erakusketa honen helburua da ona datorrena eta guzti hau ikusten duena eta hemendik irtetzen dena euskara batzen duela sentitzea eta bera euskarara batu nahi dela sentitzea. Helburua da esatea begira, une honetan hizkuntza horrela dago, hizkuntza bizirik dago, gauza askotarako balio du, erabili dezakegu, erabili dezagun, eta horren atzean badago, ez? Historia luze bat, komunitate sendo eta konprometitu bat, hainbat eta hainbat hiztun, eta egiten zaie giztun horiei eta komunitate horrek egindako esfortzu eta lanari ere keinua egiten zaio, eta aitortza bat ematen zaio. Gure mezua positiboa da, eta nahiko genuke gure bizitariek hemendik irtetzen direnean ahaldunduak sentitzea eta nolabait beraien jarrera euskaratik urrun daudenak euskarara hurbiltzea eta euskaratik hurbil daudenak motibatzea eta beraien jarreretan eta ohituretan era positiboan eragitea.
batez ere ikastetxeekin hausnarketarako espazio bat sortzea izaten da gure helburua. Batez ere hezkuntza sistemako edo ohiko hezkuntza maila gorenetan dauden ikasleekin hausnarketa egiten dugu, eta beraiekin lantzen dugun ideia da nola bizi duten euskara. Eta gure ustez hausnarketarako tartetxo bat egitea eta espazio seguru bat eskaintzea, kasu honetan gainera collage metodologiaren bitartez egiten da, oso metodologia sortzailea da, eta gaztei aukera hori eskaintzea oso garrantzitsua da. Beste ikasle batzuekin adibidez, egiten duguna da euskal erreferenteak lantzea, uste dugulako beraiei erreferenteak eskaintzea oso garrantzitsua dela, bai musika mundukoak, telebista mundukoak, kirol mundukoak, askorentzat ezagunak direlako, edo sare sozialetako euskal erreferenteak. 2025ko EMIA Europako Museoa saria jasotzeko hautagai izendatu dute Euskararen Interpretazio Zentroa, European Museum Forum erakundeak urtero ematen du saria, eta edizio honetan Europako 18 estatutako 52 hautagai lehiatuko dira. Guretzat oso albiste pozgarria izan da, guk oso aurro gaude egin dugun lanarekin, eta nolabait nahiko genuke Europan dauden gainontzeko hizkuntza gutxituentzako eredu izatea. Ta bai uste dugu mota honetako interpretazio zentro bat eredu izan daitekela Europan dauden beste hainbat hizkuntza gutxituentzako, ezta? Eta dudabarik Europa mailako sariketa baten finalista izatea, aurkezpen karta ezin hobea da, edo ziur gaude ikusgarritasun handiagoa emango digula, eta horrek gure komunikazio indarrean erabat eragingo du, ustez modu positiboan. Munduari begiratzeko modu bat, laguntzarrekin kantatzeko modu bat, horman eguzkia hartzeko modu bat, itxaroten jakiteko modu bat. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki, daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude, udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki, daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara,
Eguneroko gosaria familian. Bizkaian badira etxe bat nahi duten aurrasko. Beren etxean hartuko dituzten pertsonak eta familiak behar ditugu. Izan zaitez harrera familia eta bizitza historia berria eraiki. Gabon hauetan oparitu artisautza produktuak. Abenduaren 13tik urtarrilaren 5era hurbildu Gabon Art artisautza azokara. Bilboko Areatzakaian izango dituzue zain Bizkaiko eta hainbat lekutako artisauak. 11etatik 12:30 eta 5etatik 8:30. Abenduaren 25ean eta urtarrilaren 1ean itxita egongo da. Ezin duzu galdu. Abenduaren 13tik urtarrilaren 5era zatoz Bilboko Gabonetako artisautza azokara. Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Zure kaleak itzaltzen ari direla nabaritzen baduzu, zergatik ez duzu erosten bizirik mantentzen dituzten dendetan? Zure komunitateak aurrera egiten jarraitzea nahi baduzu, zergatik ez duzu erosten zure herriko dendetan? Ingurumenak kezkatzen bazaitu, zergatik bilatzen duzu urruti gertu eros dezakezuna? Bertakoa gogoan izan da, etorkizuna, aurrerapena eta jasangarritasuna erosten dituzu. Hartu gogoan bertakoa, Eusko Jaurlaritza. Zutan ni zentimetro batera eta ez dakit nik aldetu zuk irakatsi gidatzeko baimena iraungi zait zora bilatzeko arrazoi gehiegi hemen galtzeko desira horri lotuta betiko galdetzen badidazu noiz arte iraungo duen negu honek betiko lekuetan galduko garela badakizu itzali dituzte argiak hasi da berriro Ez ditut nere amets guztiak bete itxututa haien menpe ta orain konturatu naiz behar dudan guztia zuek denak zarete Patxada zaritzen da Emilio Majuelo historiaz, letra larriz. Historia baita bere historio propioa. Goiz-goizetik irakurtzen hasi zela dio, jakimina piztu baizitzaion liburuen bidez. Eta ikasketen ondoren, historia soziala, politikoa, mugimendu sozial eta sindikalak, eta gerra zibileko errepresioa plazaratu zuen tesian, bere bizitzan euskara uztartu bitartean. Tuteran jaiotako Emilio Majuelok parte handia hartu zuen Navarra 1926 liburuan, sinesten baitu divulgazioa eta irakaskuntza beharrezkoak direla. Eta irakasle jubilatuta baden arren, berak dio saiatu behar dela beti ikasten eta ulertzen. Beti kalean egiten genuen bizitza, familian oso modu estuan bizi ginen,
Esan nahi dut, harreman aldetan, eta gero ere ekonomikoki, hausokide guztiak berdin-berdintsuak ziren. Ez dut esango pobrezian bizi ginenik, ez da hori, baina oso modu xume eta niretzat normala. Gero askotan oroitu dut, etxe eta kale horietan zegoen usainaz. Zeren herri txikietan gertatzen zen bezala, Tuteran garai hortan berdin sortatzen zen, iaia etxe guztietan baziren animaliak. Horrek ematen zion olako usaimen giro berezia, eta gero eskola. Neri beti gustatu zait eskola eta eskolara joatea. Eta eta asko disfrutatu dut. Garai horretan, fascismo bizian ginen, eta nabaritzen zen oso txika izanik ere, nabaritzen zenuen portara ezberdinak, ez ideologikoki, hortarako ez ginen horlako zerata, ez? Eta kasualitatez, baziren hor falangistak, baziren erregiminekoak, baziren beste persona pizka gazteagoak, gaur esango genuke liberalagoak, eta nik neuk esan behar dut, izan nuen irakaslea maizua, berarekin harreman asko izan nuen, naiz eta 8, 10, 12 urte nik izanik, gero ja joan nintzen beste ikasketak egitera, eta beti joaten nintzen bere ikustera eta gurtzera. Esan behar dut, aipatu behar dut, zeren olako personak hor desagertuak bezala geratu dira. Alfredo Rioja zen maizua. Gero nik 13-14 urte ja kanpoan nengoela ikasten edo beste gauzetan, berarekin egonda behin esan zidan, erbesteraturik izan zela. Desterraturik hobeto zan da. Bera errepublikarra izan zela, eta oroitzen naiz, lehenengo hitzak izango ziren, Irunera bidali zuten, eta esaten zidan, ez nuen ezer ulertzen, zera dena euskeraz egiten baizen. Baina persona horrekin ikasi nuen asko. Jakin minen hori berak elikatu zidan, eta asko balio dit horrek. Beti amak esaten zidan, edo esaten zuen, oso goiz-goizetik hasi nintzela irakurtzen. 4-5 urteekin hasi nintzela irakurtzen. Normalean eskolan oraindik ezin ailegatzen, baina etxean, zorionez, bagenuen 2 osaba, amak zuen 2 osaba izeba, hobeto zan da, osaba apaisa izan zen. Eta oso persona kultua, eta oso errespetuotsua, ez zuen iaia ezer esaten gurekin bizitzen izen sartzen batekin bestearekin, niretzat izan zen eredu bat, liburuekin beti, gure atzetik hau begiratu erakutsiko dizuet latina, ez daki ze parrak anaiarrebekin, latinaren deklinazioa ikasterakoan akusatibo, ablatibo, baina hori guztian eri geratu zitzaidan, eta gero benetan latina ikasi behar nuenean, ikasita nuen. Irakurri nuen lehenengo liburu izan Barojaren Zalakain el aventurero, ez dakit zenbat urte nuen, gutxi. Aldez aurretik, baziren tebeoak ditzen direnak, Roberto Alcázar, hori konturatzen zara Tintin, fascista zirela berri, baina baziren ere bizitza ere edugarriak, vidas ejemplares. San Antonio de Padua, ez dakit zer, Comboniano, el padre ez dakit zer, eta olako gauzek txintxin, bagenituen etxean, olako multzoka. Gero igandero ateratzen ginen, Tuterako plaza nagusiraz da bederako, foruen parantzara, eta truke egiten genion elkarri, tori hau, baina bagenuen pila irakurri dugu, ja kolegiora joan nintzenean bai irakurtzen nuen novelak, jesuiten kolegioa mazi, Chesterton, horrelako katolikoen lanak Graham Greene, Marcel van der Merch, horretzen ari naiz, ez? Tuteran ez egon institutorik,